Kaixo Joseba, akorraten zaraniaz, ondara 3 urte bertan egon ginean kozinaten. Eta gaur lekitxon gaoz, orekan bat kirol klinikak atia zabaldu dituz, eta entrenamiento batengo haurdunaldiko neska bateaz. Guazen. Bueno, entrenamiento hasi baina harino, kontakotzu eta orekan bat, zer etxen dugun berton. Kirol klinika bada, nutrizinea, fisioterapia, traumatologua etorten da, eta entrenamentuak etxen dugun zentro bada. Bueno, baina ongotan etorri zarie gauza fijo bat ikusten eta gaurko izango da haurdunaldiko entrenamentu bat. Horretarako gaurko izalde etorri dagoaz, bera 3. hilabetian dago, 2 hile faltazako sumia eukitzeko, eta bera oso lehen kirolaritza izan da, triatletia, eta beren giharrak eta beren artikulazineak ohituta dago ze kirolatziari, hori argi eukibidugu. Zoru pelbikoko balorazio bat bepasa dau, fisioterapeuta espezializatu bateaz, eta bera hemen dago prest. Bueno, lehenengoko ariketia, mugikortasun ariketa batzukin hasiko gara, hau izango da, erditzera bideratutako mugikortasun ariketak, eta hengo guna da pelbisa aurrera eta atzera mugidu. Aurrera eta atzera orduan baloiak etxen gaitxu lagundu, bizkarrezurra, pelbisa, bitu zelan mugitzen daren berak aldakak, bera alegintzen da hainkak ez mugitzen, eta dana aldakakin lantzen. Hau da, aldakak edo pelbisak zabaldu eta erditzera bidean mejori bat eukiko daue bertarako egunerako. On zirkulo batzuken gauz. Bueno, aurrengo ariketia landuko guna da transverso muskulua. Transversua da abdominal barruan sartuta eta solu pelbikor arte aiaten da. Orduan, hori lantzeko tripiaz manejako hori muskul hori. Berakengo dau, aizia botaten daben bitxartian, goma hori aurrera eruan bezuakin, eta bide batez, tripia altza. Umia babestu engo dau. Hor ikusten dugu, zelan berak daukon kontrola tripien gain, eta laguntzen dutzen muskul horreri gogortzen. Ariketak etxia haurdunaldizan oso gomendagarria da, diabetes gestazionala ez eukitzeko, edo pizkat kalori horrek erre edo kantza, gero hobeto loitzeko bebai, hobeto sentitzeko, eta azkanean ume hori erditzera bidean hobeto eukiko dagulako, indar gehiago eukiko. Bueno, oinart ikusi dugu mugikortasun ariketa batzuk, gero pasagara zoru pelbikoko giharrak lantzen, eta onja sartuko ara indar ariketetan. Kadera dana edo aldaka dana babesteko, engou sentadilla bat, baina kasu honetan tripia aukolez eta pizkat inkomoda ongo dalez, engo dau, zabaldu hainkak, eta sentadilla bat engo dau, tripia kontrolata, zoru pelbiko dana kontrolata, guk hori ezin dugu ikusi, baina aldugu esan, bera kontrolaten daola. Bueno, amaitzeko laugarren ariketa bat engo, kasu honetan enborra ekarri dugu, eta enborra enbida oinortozik edo oinutzik ariketia. Ariketa hauek aldira zein, haurdun gauzela, eta gero bebai, zoru pelbikoko arazoren bat baukau edo indartu nahi dutela zoru pelbikoa, aldo erabili enborra hau. Enbor honetan, aktibaten dugu zoru pelbiko dana, transversua lehen izan dugu muskulatura dana, eta ja horre onda bakarrik aktibazio bat daukau gure gorputzian. Orduan, hemen gauzela, aldo erabili, lehengo arnazketa, arnaz hartu eta botaten ahon bitxartian, gure gorputza, kasu honetan tripia, barrura sartuko. Hainkak ja dauke aktibazio bat, berak kontrola bidau beren gorputza hainkakin bakarrik, eta ja hor, lantzen dago gorputz osua. Ariketa honetan, bizkarrezurra zuzen eukibidugu, eta deskantzo txiki batzukin, ariketa asko aldoguz lotu hemen. Aldoguz landu besoko ariketa batzuk, hainkak, baina bardin, eukibidau kontrola beren transverso horretan, beren solu pelbikoko muskulatura horretan. Bueno, Joseba, ni horekan baten geratu binaz gaur lan asko aukat hemen goizaldeaz, baina etorren nahi osuenian rehabilitazio sesio bat ikusten, edo nutrizio kontsulta bat nahi osuena, bale? Berton ikusiko ara. Agur!